Egun hon, Iñaki! Eixo, Mikel! Zer non zaude? Zondo! Ebaki bat ateako aldean. Hotza, Guberrien! Aizu, Iñaki, Leku Onberri taberna, kontatu pixka bat historia, noiz ireki zenuten? Ni sukaldaritza ikasi nun, eta, bueno, betidanik izan dut asmoa taberna bat izateko, eta bai duela 16 urte, ireki ginen hau, eta leña. Aizu, eta zergatik izen hori, Leku Onberri? Oso polita da, Bai, oso polita. Benetan esaten izu baino, eta zergatik hori. Bere zentzua da, leku, ona eta berria. Berez, Leku Onberriko izena hori da. Duela urte asko, errezan, herria, eta berriro sortu zuten, eta... Jende, etortzen denean honea Leku Onberria zer da gehien eskatzen duna? Gehiena? Gehiena, hola, plater berezi bat, zerbait, beti? Txerri hankak, kaioz, haragia ere bai oso ona da, hemengo haragia, potajeak ere bai asko, bakaioa egiten dugu primeran, horrelako janaria. Ni bakaio zale naiz. Bakaioa za. Gustatuko litzaidake zerbait berezia prestatzea zu bakaiok. Imposible izango da hori? Noski baiet. Bai. Ze platera edo ze pintxo prestatu behar dira zu? Gaur egingo dugu bakailu errea aliolearekin. Eta osagaiak dira, a ber, bota, esan. Olia, perexila, bai, batatentzako, bai, batata panadera egingo ditugu. Bale. Ondoren, bakailua ere bai pixka bat egingo dugu. Bai. Gero, kazuelan jarri batatak eta bakailua, bai, aliolia, bota eta labera. Nahi duzunean hasi, venga, zerkin hasiko gara? Venga, prestatuko ditugu bakailua eta panadera sartzeko. Bota behar dutugu gatza eta perexila, olio pixka bat, sartu ditugu eta labera. Orduan, badaukagu ja, patata ja prest, osongi, bakailua ere bai, bai. Orduan, montatuko dugu platerra, aliolia bota eta labera. Posible alda aliolia gratinatzea? Bueno, ni probatu nuen eta ikusiko duzu. Eta hementxe daukagu. Hazi itxura dakar honek. Bai. Esaten ari da, Mikel Jan. Ja. Mikel Jan. Ze hona dago nau. Eta nabaritzen da liolin sapore hori, Bueno, lehen esan diazu, bakai hori buruz asko dakizula, aditu ondia zarela. Gustatuko litzaidake zurekin, ausartzen baldin bazara, lehiaketa bat txiki bat egitea zurekin. Noski baite. Osongi, Iñaki, urduri zaude? Pila bat. Osongi. Lehenengo galdera, ea egia ala gezurra den, Iñaki. Bakaioa ur hotzetan aurkitu dezakegu. Egia ala gezurra da. Egia da. Tita batean egila dela esan du. Halaxe da, egila da, oso. Bakalado. Naiz eta jende askok horrela gaizki esanda dagoela uste, bakalado. Bakalado. Hitza onartuta dago. Egila ala gezurra. Nik uste gezurra. Zuk ez duzu sekula esan? Bakalado? Bakailua, bakalau. Bakailua, bakalau. Arrazoiak gezurra. Joko oso polita da. Argazki batzuk ikusiko dituzu hemen, begi batzuk aterako dira. Begi bat bakaiona da, beste guztiak ez. Ea asmatzen duzun, bai? Hortxe lehenengo argazkia, begi hau. Noren begia da, ze animalia da, ze arraina da, ze zer da? Legatzarena esango nuke. Halaxe da, legatzarena, artista zara, artista. Bigarrengo begia, hortxe, begiratu. Hau ez da raia. Ez da raia? Ez. Ez da raia? Adibidez, ontza bat edo... Ontza bat izan daiteke. Adibidez. Ontza da! Iñaki, artista, ontza da! Urrengoa. Venga, begiratu. Hau bai. Hau bai. Hau bakaioa. Hau bakaioa da? Bai. Eta zergatik konturatu zara bakaio dela? Ezaguna daukat. Bai, Bai. Begi urdinak ditu bakaioa. Ez du bezala. Ni bezala, bai. Bakaioa da! Iñaki, sukaldaritzan artista eta bakaio asunto honetan ere bai, zoriona. Mila esker. Jakin ezazu, lortu duzula nire kalitatezko fenomeno. El puto amo, chaval.